Avui mata bilintzat. Bakarrik, bakardadean autobus hori beren kristaletan ene aurpegia islatu erretratu mugikorraren protagonista Zaldiaren jabeana Zer egin du Bultzaturik aurrera inoiz orbainduko ez zaion zauria Beste sentsazio baten bila hasi nahi Dagoeneko astua dut ona ekarri nauen arazoa Dagoeneko astua dut ona ekarri nauen arazoen Zer egin du Ez dio opiniorik erakutsi Ez dio opiniorik ergoregotan Aizen bultzaturik aurrera inoiz orbainduko ez zaion zauria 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 Apa ya?